Ahora de allí aquí. Oso polita. Bai, Ibilbidea oso polita. Ez genuen esautzen Zumaitikan Getaria, bide hori ez genuen esautzen. Lagundu indigula egualdiak ustez bila eta eman da zehon da oso guztua. Oso guztua. Angeluko elkarteak hirugarren urtean egin du aurten hango balea da, kostalde balea. Horiek egite dute pixka bat, referentzia bai da balearen historioa, Euskaldun kostaldeko guztien historio komun hori, bai hizkuntza bera ere bai. Eta gure asmoa azkenian da, jendeak ez daki Euskal Herria balearen asuntakin izan da potentzia bat, Euskal Herria. Eta hori, historia hori herriari eramanen behar da. Eta pixkat honen helburua hori bada, jendeak ezagutzea gure historioa balearekin. Guk tope bat geneukan jarrita 500 personan, ja iruditzen zitzaigun asko zala, eta azkenean hor inguru horretan gabiltza. Gehienak iparraldetik etorri dira. Pozik gira ikustea Euskal Herrian badirela egoa eta iparra, eta bi aldeetan badela zer ikus, zer egin eta zer ibili. Eta hor kostalde berdina dugula, eta kostaldeari buruz, historio berdina ere, bareari buruz eta itsasoari buruz. Hemengo kostaldeari aipatu dugu, eta jendea onartu du etortzea, eta 400 bat jende etorri dira iparraldetik, pozik gira bereziki Zarauz eskertzeko, zenta jakin behar da duela 10 bat urte gure Araun elkartea sortu ginuelarik, Zarauzeko elkarteak zigun traineri zahar bat eskaini. Eta orain egon etortzea 400 pertsonekin, guretzat eskertze itzultzea, pixka bat guretzat.